Horrenbestez, guretzat, begibistakoa da bidegabekeri honek helburu politikoa dituela. Euskal preso politikoen eskubideen defentsan kriminalizatzea. Operazio honekin sinedie lusatu nahi duten itun antiterroristaren aro politikoa, hots makrosumario eta ilegalizazioek markatu duten aroa. Gure herriko esparru zabal baten lan politikoa eragostea da xedea. Ark irtenbideen aldeko jarrera izanagatik, ataka antirrepresiboan kateatuta geradadin eta bere garapena galariastearen aldera. Makrooperazio honek keaz estali nahi dituztela egun Espainiar gobernuan dagoen alderdiak dituen kontu ezineko arazoak. Esaterako, ustelkeria kasuak edota erabakitzeko eskubidearen aldeko errebindikazio nazionalak. Era honetako operazioekin saiatzen ari dira presoen auzia gutxi batzuen arazoa bihurtzen. Hemen bildugaren erakundeok preso eta errefuxiatuekiko eskubideekin zalantzari gabeko konpromisoa hartu dugu eta operazioa nolabait gure aurka ere badoala uste dugu. Horregatik, sinetsita gaude erantzun zabal eta irmoa bultzatu behar dugula bidegabeko operazio honen aurka. Hemen gauden antolakundeok iragartzen dugu datorren ostiralean arratsaldeko 8:00 Sarasate pasealekutik manifestazioa egingo dugula. Gainera, goizean, sindikatuek lantokietan eta udaletxeetan deituriko mobilizazioetan parte hartzera gonbita luzatu nahi diogu nafar jendearteari. Guri atxikimendua ematen diogu baita ere, urriaren 5 Bilbon egingo den manifestazio nazionalari, eta jakinarazi nahi dugu, ara joateko autobusak antolatuko ditugula, eta nahi duenak gure egoitzetan apuntatu daitekela.